Grabatzen ari garen unean gaueko 11:42 diren honetan, Larrazabalek eta Eskirozek Dela Fuente eta Bikuñaren aurka Iruñeko Labriten jokatu duten binakako Serie B txapelketako hirugarren jardunaldiko bigarren partidaren analisia egingo dugu. Garaipena favoritoentzat izan da Larrazabal eta Eskirozentzat 22 eta 13ko emaitzarekin. Lehengo astean gogoratuko dugu batetik Larrazabalek eta Eskirozek galdu egin zutela Agirre eta Iztuetaren aurka, Dela Fuente eta Bikuña ere galtzetik zetozen, beraz biak ala biak punturikan bildu gabe eta gaurko norgehiagoka funtsezkoa zen, eta are funtsezkoagoa Larrazabal eta Eskirozentzat izan ere hasieratik nahiko favorito zen bikotea da, eta badirudi teoria mailan behintzat besteen gainetik ibili beharko luketela txapelketan zehar. Gaurkoan asmatu dute, baina egia da ez dela bat ere norgehiagoka ona izan orokorrean hartuta. Hasieratikan Inigo Bikuña oso galtzaile ikusi dugu hasieratik, ezin gozatuz, eta horraipagarria batez ere Bikuñaren ezin gozatu horretan aingeru Dela Fuentek egin duen lana ikeragarria izan da. Leku askotatikan sartu behar izan du, tanto onak ere egin ditu Dela Fuentek, baina hasiera horretan behintzat Eskiroz oso seguru atzeko kuadro horietan, Larrazabal ere fin aurrean abiadura emanaz eta abar, distira handiri gabe baina nahikoa izan da hori. Izan ere, Inigo Bikuñaren ganegondagakoa, gaurkoan donostiarrak egia esan ez du bat ere norgehiagoka ona jokatu, eta beti ezin dira egun onak izan, eta beraz hasieratik dinamika positiboa ipini zaie Larrazabal eta Eskiro ziune bakar batean ere ez dituzte pixka bat bada ere estutu. Gero egia da bigarren zatian pixkanaka Inigo Bikuña ere askatzen joan dela, ez? Hasieran esan dugu oso galtzaile, baina gero ere pixkanaka luzimentua eta distira hori ateratzen hasi dena Iker Larrazabal izan da. Benetan errematean tanto ederrak egin ditu, Dela Fuentek ere, tanto oso onak egin ditu, eta esan aurrelariek pixu asko izan dute gaurko norgehiagoka honetan, baina esan dugun bezala, atzean ere, eta Bikuña galdutako pilota horiek, garaipenik gabe utzi dute bikote urdina. Honen bestez, hain zain zeuden puntu hori jada eskuratu dute Larrazabalek eta Eskirozek, orain hemendikan aurrera beste modu batera ikusiko dute noski txapelketa, hasierako mamu horiek eta badakigu nola izaten diren, eta aldiz Dela Fuentek eta Bikuñak lanean segitu beharra daukate eta puntuak pilatzen hasi berehalakoan, bestela sailkapena oso zail jarriko zaie. Hauxe beraz, esan beharreko guztia, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur.